gas batera. Txalo blitz, txalo blast, txalo, txalo gas. Ondo zapaldu, zapaldu. Ta. Bai, bai. Izei Garmendia. Aida Lasa. Eneko Sánchez.
Ondo erromatarrak bezala, gurasoak. Adan izatxari zaizu. Izatxa hori bat dago, nara, dure. Bai ere. Mano, epa, oso darba. Kontuz beste enbolatxokin, mesedez? Berdinketa dago gorri eta horien artean. Animo berdeak iruztai. Haupa Maria, haupa itzea. Ez dut jamatxo itzea, osondo? Baina ere,